Gizarte balioak eta lehiakortasuna izan dira hizpide Gipuzkoa sarean proiektuaren barne antolatutako mintegian. Duela 2 hilabete sortu zen lantaldea eta ikerketa egitea izango dute abiapuntu datozen hilabeteetan. Nazioarteko adituen ikerketen berri jakiteko mintegia izan dute Oxford Unibertsitatean. Izan ere, proiektuko ikertzaile den Javier Lezaun Bilbotarra Oxford Unibertsitatean soziologian doktorea da. Berarekin batera nazioarteko 7 adituk hartu dute parte. Bertan izan da entzuleen artean Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusia. Gipuzkoa lurralde lehiakor bat izan da, gehiago oraindik izateko eta batipa krisi garai batean, guzti horri aurre egiteko ezinbestekoa dela pertsonen balioak zaintzea eta batipat balio batzuk. Eta uste dugu horretarako ateak zabaldu egin behar ditugula, munduan zer gertatzen den aztertu ongi eta baita ere lan akademiko bat egin. Gipuzkoako Diputazioaren eta Donostiako Udalaren proiektuan parte hartzen dute Kutxak, Adegik, Merkataritza Ganberak eta Mondragoi kooperatibak. 3 urteko iraupena izango du eta ekintzak zehazteko ikerketa Euskal Unibertsitateetan eta Oxford Unibertsitateko instituto honetan koordinatuko da.